Frantziako turrak Euskal Herrian gaindi izango dituen etapak baliatuta, gure esku dago Euskal Herria mundura izeneko ekimena jarriko du martxan. Arratsaldeon ikusentzuleok, gaurko saioan xehetasunak eskainiko dizkizuegu eta bestalde senpereratere joanen gara. Espekulazio kasu berri bat salatu baitu herritar talde batek. Zehazki, etxe bizitza bat eta lur eremu bat 1.300.000 eurotan jarri baita salgai. Asteragoaz. Arrangura azaldu du Senpere eta inguruetako biztanle talde batek, Elbarrun auzoko lur eremu baten salmenta dela eta 1.300.000 euro 50 hektareatik gorako jabetzaren salmenta batengatik. Prezio estimatua baino 3 aldiz karioago dela salatu dute. Mengo lekuetan bereziki oianez betea da. Bada lakutipi bat behian, naturarekiko duen lotura handia, orain arte unkitua izan ez dena, beraz eremu berezia eta biziki polita da, edeka da. 50 hektareako eremu honetan, etxe bizitza bat, urmael bat, 7 hektareako laborantza lurringuru eta oian handi bat. Kostaletik 15 minutara, lur hauek erakargarriak direla ohartarazi dute, eta dioten ez natura eta laborantzako lurren espekulazio lanjer hurbilonen aitzinean, botere publikoei dei egiten diete salmenta hau geldiarazi dezaten. Eremu natura horiek mantendua izan beharko lirateken, eta horren arabera, politika bat martxan ezartzen ari dira, nun eraikitzeko densifikazioa izango lirateken erri barneruntz. Beraz, joera horren arabera ez dugu gurektzen nola elkargoetatik, erriko etxetatik, ez dira lehenengo egunetatik salmenta horren antzinean ezagri. Lurraren prezioak jaki eta plateretan ondorioak dituela nabarmendu dute eta laborantzako lurrak prezio horretan saltzeak eragina ukaren duela bertze lur guztien prezioan. Laborariek instalatzeko dituzten zailtasunak areagotuz. Horregatik, beste tokietan egin duten bezalaxe, Arbonan kasu, mobilizatzeko prest azaldu dira. Arlo publikoetatik, elkargoetatik, instituzioetatik ez bada egiten, pentsatzen dut herritarrak ere prest izanen garera, salmenta hori saiesteko. Frantziako turrak Euskal Herrian gaindi 3 etapa izango dituela baliatuta, Turra Ipar Euskal Herrian taldeak eta gure eskudagok Euskal Herria mundura izeneko ekimena martxan jarri dute. Aprobetxatuko dugu turraren joan etorria gure lurraldeetan, hori adierazteko, hain zuzen ere, 7 lurralde osatutako herri bat garela, eta herri hortan, bidazoaren esker eskuinean euskaldunok eta euskal herritarrok bizi garela, eta erabaki nahi dugula. Aldarrikapenak entzunarazteko erronkari irudimenez erantzungo diote erakundeek. Eta horretarako 1000 ikurrin baietz proposamenari helduko diote eta ikurrinik erraldoiena ere sortuko dute. Azken batean, lortu nahi duguna da, alde batetik ikurrinak batzen baldin bagaitu, hortan ere egiten diren ekarpenekin eta norbere burua ere horri ikustea eta norbere deia ere, norbanakoaren deia ere izatea nazioarteari igarotzen eta bidaltzen den hori, eta nahi duguna da ikurrin uholde bat izatea. Hain zuzen, etapa guztietan, edozein lekutan, ikurrinak ikustea, eta ikurrina izatea begiratzen ari den ikusle horrek ikusiko duen elementu deigarri bat. Eta horrek proiektatuko gaitu nazioartera. Halaber, Baionan antolatutako agerraldiaren bidez, turraren antolatzaileei zein eragile politikoei euskararen presentzia duina bermatzeko deia luzatu diete. Hegoaldeko gobernuek eta baita ere iparraldean agintea dutenek, badutela eurengan ekidin ezineko dei bat, eta ekidin ezineko helburu bat. Euskarak egiten gaitu, euskara gara, Euskal Herrian gaude, eta euskarak presentzia izan behar du turrean. Eta hori bermatzea tokatzen zaie ardura politikoa dutenei, eta guk batean eta bestean hori aldarrikatuko dugu. Aldarrikapenak lekutzeko herri batzordeak antolatuko dituzte herri zein euskaleta. Uztailaren 3. etapa Baionan bukatuko denez, bertan animazioak antolatuko dituzte egunean zehar.